Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera ongi etorri zuzeneko retro honetara. Hemen ikusten dituzue ditugun joko pilak, 1982, Altered Beast, Cadillac and Dinosaurs eta pila bat joko. Batzuk frogatu ditut eta dakit funtzionatzen dutela, beste batzuk ez dakit funtzionatuko duten ala ez. Justu dute zuela
funtzionatzen, eta hasiko gara apur bat 1992 jokoarekin. Dena teklatuakin jokatzen da, kredituak sartzeko 9 eta 0 zenbakia. Letren gaina dauden 9 eta 0 zenbakiarekin, mugitzeko geziak eta kontrola salto egiteko, eta horrela ere apur bat gauz ezberdinak ekartzen ditut zuzenekotara, ez bakarrik Warhammer jokoak, ez Red Dead Redemption, ez bestelako joko batzuk, eta uste du gainera hauek ere apur bat remember moduan hartu ditzakegun jokoak direla, eta espero dut zuzenekoa ongi joatea. Bale, hori dago kargatzen, jarriko dugu handiago, jarri aldugu handiago. Bale, hori da jarri aldudan hausek handiena, eta 9 zenbakia jartzen dizkiogun, kredituak. Abantai hori da joko hauek duten emuladore bat denez, joko batzuetarako arazo gutxi izango ditugu. Vale, perfecto. Pertsona bat, player bat. Ez dudan ulertzen da zergatik ez den musikarik entzuten. Bueno, hori gutxienekoa dela esango nuke joko hauetaz disfrutatzeko, gainera oso txarra naizenez berdin zaigu zentzu horretan. Bueno, oso txarrak garela aitortua daukagu. Bizitza gelditzen zaigu gutxo bera. A ver, kontuz. Arratsaldeon ate. Hemen gabiltza apur bat arkaetara jolasten. Joko batzuk jokatu alditut, hau da lehenengoa. Ez da musikarik entzuten, ez dakit zergaitik, baina, bueno, uste dut hori orain gutxienekoa dela. Eta orain pikutara joan gara, vale. Uste dut, aldatuko dugula jokoz. A ver. Cadillac and Dinosaurs. Mitikoa. Jokoak oso onak dira, ni agian ez naiz hainbeste. Entzuten da, kredituak jartzen ditudanean. Remember moduan. Final uppercut! Go! Go! Go!
Vale, gutxu eta puta jokoarena. Ez dakit niri zidan dira, Bueno, lehenengo bosa garaitua. Vale.
Gotu zela kotzen iruditzen direna. Bai. Pantalla hau hala, agur. Hala, guazen. Delicious.
Ortega batekin. Vale, Jacken garajea. Vale, autos.
bat eta hobeago izan, nivel asko gotzen zen.
Bai. Orain entzuten zait burrundaie. A ber, orain entzuten zait burrundaie. Jokoaren izena da, bueno, edatxiko dezut. Dinosaur. Agian hau ez nuelako hemen jarrita. Vale. Doble Dragon. Vale, hau pane. Bai, nahiko celebrea. A ver. Hat-trick hau zer da. A ver, beste joko mitiko bat. Joko guztiak ez dute funtzionatzen, beraz ez dakit zer gertatuko den. Orain hobeto entzuten da dole modua. Downtown! 3-point basket! Cut in from the right. Good shot! Downtown! 3-point basket! Vale. Joko entzuten da. Half-court shot! Jump shot. 3-point basket. Dunk shot. Got the ball away. Now it's only a matter of time. Everybody knows this Hook game shot. is mine. Get down to the ground. No time to get up. No time to make a No, time. D. Gotta jump, slam, dunk, and dunk, and dunk, and Dunk don't shot. let up. Power up. Depending on the pressure, time to go to work. Make a fake, make a break, take it back. 3-point basket. We're gonna show you up. We're gonna take you down. Top takedown. shot. Lift it up, take it down. We can do another time. Never Long make a bad ball. move, never take a fall. Always on the winning side. Masters of the street ball. ver. Woo! All the way. Downtown. 3-point basket. Long bomb. Get it. End of the first half. Bai, jokoaren hori ezakit nola aldatu. Second half. Zetorren Start. azen. Beraz, barkatu No D. Dunk shot. Downtown. 3-point basket. Cut in from the center. Bukatuko dut partida hau behintzat, eta begiratu dut. Downtown. 3-point basket.
step back, drop the ball away. Cut in from now, the jump only shot. a matter of time. Everybody knows this game is mine. Ha! Jump I'm gonna shot. run you down to No the ground. goal. No time to Layup. get up. No time to make a time. Gotta jump and don't get up. Power team. Downtown! Power. 3-point basket! Go to work. Make a fake, make a break, take it back to the hook. We got it going. Now we got the footwork down. We're gonna 3-point basket! Black top shakedown. Rip it up, take it down. Shattering the blackboard. Downtown! 3-point basket! Never take a fall. Always on the winning side. Masters of the street ball. Cut in from the center. Jump shot. 3-point basket! 3-point basket! He's wide open. Jump shot. Nice! Downtown! 3-point basket! Slam dunk! Score. Man, it's time to play. Take a big step. No goal! A ver. Player one wins! Half court shot! Let's go! Ba, ez dakit nola funtzionatzen duen. Zer gehiago daukagu hemendik. Tetrisak funtzionatuko ote du, apur bat John Lisi omenaia eginez. A ver. Ezin dugu jokatu. Ibiltzen da Tetris, 89, osea, dela sekulakoa, eta noizbaiten irazi du. A ver. Space Invaders. Arazoak ditugu. Metal Slug ere badaukagu. Baina joko guztiak ez dira ondo biltzen, beraz, ba bueno. Osea, Euskal Twitch komunitatean mota askoritako jendea dugu. Joko hau grabatu zizkidaten oin dela 13 urte, edo 14. Vale, blokeatu egin da. A ver. Vale, a ver. Mira, Ghostal Goblins daukagu. Vale, ok.
Vale, hau ez. A ver. Final Fight. Outrun. Ea zenbatik funtzionatzen duten, hori ere misterioa. Vale. Hala, guazen. Esan behar da joko hauek jokatzeko teklatuarekin oso gogorrak direla. Bueno, horrelakoak ere batzutan gertatzen dira. Sin más, jokoa bilatu ditartean. Eta joko guztiak pantai osoan ezin direnez ikusi, ba, apur bat normala da. Wow, game over. A ver. Ping pong. Vale, hau ez. Eta esan duzuna lehen, Cadillac and Dinosaurs badauka itxura Double Dragoneri. Buruz, a ver. Twin Cobra, Wild West. Hau gagian ere ezagutuko duzu. Kargatzen baldin bada. Zer galdetu dazu Warhammerri buruz? Erantzun dizut Cadillac and Dinosaursena duela antza Double Dragon. Hau zer da?
Bueno, jokoak ondo daude, guztiak ez dute funtzionatzen hori bai. Baina, a ber, hemen zein behar da. Ah, vale. Ah, Warhammer noski interesatzen zaidala. Zergatik galdera, sin más. Ze kanal deskubritu duzu? Agian ezagutzen dut. Edo agian ez. Eta gainera, pertsonaren arabera, esan dezaket, Astartes, ez dut ezagutzen. Baina zer da, Warhammer Fantasy edo 40.000. Hau da, untxi espazialak eta arma modernoak edo fantasia. Ni gehiago naiz Warhammer Fantasy. Baina 40.000 ere ekarri dut kanalera. Vale. Pasatu linka nahi baduzu Twitterretik edo. Hori da, badaude bi kanal, ez nituzkela gomendatuko, bere garaian ni jarraitu nituen, baina ez dira oso onuragarriak. Eta izango lirateke Hugo Dexter edo... Eta Mundo Warhammer dela Mayorzete. Bi horiek... Hau zer da. Bi horiek, osea, komunitaterako oso kaltegarriak dira. Esan nahi dut, norbaitek eurak baino gehiago baldin badakite, horrelakorik ez dute onartzen.
Game Workshop fitxatu badu, ona izan behar da. Oso ona. Osa, ni Warhammer kanala jarraitzen ditut. Hori bai, euskaraz egiten duenetarikoa edo agian ni naiz bakarra. Baina, bueno, bakoitza egin dezela nahi duen eta bar. Baina, hau zer da. A ber. Osa, hau ja... Ni liburuak ere baditut. Warhammer End Times eta Warhammer Godrek eta Felixen abenturak. Eta ere jarraitzen ditut Warhammerran margautzen dituzten jendeak. Ni Godrek eta Felixenak guztiak ditut. Eta gero zenbait kodex. Bai, lasai. Aldatuko du jokuz. Bale, hau zen esaten nuena.
Vale, lehen da biziko goza. A ver. Iepa urrundaie. Hau da esaten nuen joku mitikoa. Sunset Riders. Barkadetako oso joku mitikoa. A ver. Eta Tekken, Street Fighter. A ver. Uf. Zen liburu dituzu? Ni Gotre eta Felizenak 12 ditut. Buah. Kanpora. Street Fighter B. Begira, hori esaterako ez daukat. Ni ditut, atea zituzten omnibusak direla lau, dira, 3 historio omnibus bakoitzean eta historio laburrak. Bai. Mata escapen, mata vampiros, mata dragones, mata trolls, mata gigantes, mata orcos, mata humanos, mata elfos, mata bestias, mata zombies. Mata demonios eta bestea ez dut gogoratzen. Vale, hau ez da ondo. Administrazioa.
Geratea dituzte beste 2 liburu gehiago, bat deitzen da Mata Hermanos eta bestea Matador, eta suposatzen da hor Gotrekek galduko duela bizitza. Suposatzen da Gotreken helburua da borrokan hiltzea. Baina, karo, ezin da borrokan hiltzen utzi, izango litzateke deusore moduan. Bueno, horrelako zehozer. Baina, suposatzen da hil behar dela, dragoi baten kontra borrokatuz, troll baten kontra, orkoen kontra, eta bar. Pues izan behar da, vale, badiro Juan de la Pikutara. Eta guztia moduan badaude liburu batzuk gehiago gustatzen zaizkidanak eta beste liburu batzuk gutxiago gustatzen zaizkidanak. A ber, ea konpontzen dudan arazoa, bestelan moztuko dut hemen zuzenekoa. Begira, ikusita ezin dudala hau konpondu eta bar, utziko dut hemen zuzenekoa. Espero dut gustokoa izan zaizuela zuzenekoan eta hurrengoan gehiago. Agur. Bai, ikusiko dut hartarrezena orain. Mi esker gomendioagatik. Agur urrundaie eta ate eta zuzenekoan egon zareten pertsona guztioi. Agur.